Andrea, Gabon. Gabon, bai. Badu data, Mariano Rajoyren aurka aurkeztu zuen zentsura mozioaren debate horrek, ekainaren 13an izango da, Espainiako gobernuko presidenteak jabanik esan du, ez dela bertan izango. Ez alda jokabide arriskutsua porrot egingo duen zentsura mozioa aurkeztea, Pablo Iglesiasen desgaste ekarri dezakena? Bueno, alde batetik argi dago eztabaida hau ireki egin bertzela. Emergentziazko asuntoa zela jada, ustelkeria kasuak etengabe agertzen ari dira, eta gainera Alderdi Popularrak aplikatzen dituen ustelkeria politikak ez. Murrizketa eta austeritate politikak ezin ditugu gehiago jasan. Nire ustez argi dago parlamentuan itxura badu ez dagoela gehiengorik horren alde, baina argi dago gizartean badagola horrelako gehiengoa. Borondate hori duen gehiengo bat, eztabaida asko eduki ditugu, bilera asko eduki ditugu gizarte zibileko kideekin, sindikatuekin baita, eta ados gaude beraiekin hau beharrezkoa dela pentsatu dugunean, eta gainera larun batean sol bete egin genuen hiritarrek argi adierazi zuten beraien nahia eta beraien beharra Rajoy gobernutik botatzea da. Gainera garrantzitsua iruditzen zaidan beste gauza da, eztabaida horrek aukera bat ematen duela baita beste politika egiteko modu bat adierazteko, beste proiektu ezberdin bat kontatzeko eta jendeak hori entzuteko aukera izango dugu. Horregatik aprobetxatu nahi dugu aukera hori, eta oraindik badago denbora baita beste alderdiekin esertzeko, eztabaidatzeko eta gehiengo hori lortzeko kongresuan ere baita. Baina baliteke Iglesiasek bakarrik hitza hartzea, eta nioen bezala horrek desgaste bat ekartzea bere buruzagitzari, ez da? Arriskutsua izan liteke? Bueno, baina politikan dana da arriskutsua. Zerbait pentsatu eta zerbait egiten duzunean beti arriskua dago, baina bestela ez duzu inoiz ezer lortuko, eta aukera ona da benetan gure proiektua kontatzeko eta benetan demostratzeko gauzak egiteko beste modu bat dagoela. Hala ere, zuek preste zaudete zentsura mozio hori erretiratzeko, kentzeko, PSOEk bere apropioa aurkezten badu. Ez alda, atrebentzia handia iradokitzea beste alderdi bati zer egin behar duen? Baina argi dago jendeak hori nahi duela, gehiengo bat badagoela gizartean Rajoy eta Alderdi Popularra Europako alderdirik ustelena gobernutik bota nahi duena. Eta guri ustez Alderdi Sozialistak ere badauka aukera nahi horren mailara egoteko orain. Beraien talde parlamentarioa handiagoa da, beraz beraiek ekimen hori egin nahi badute, guk beraiekin egongo gara hortan. Honek esan nahi du PSOEren eta Podemosen arteko harremanetan aro berri baten aurrean egon gaitezkela, izan ere, duela urte bete eskas ez zineten kapaz izan gauza izan ezkerreko alternatiba progresista bat eraikitzeko. Hori da gure borondatea, hori da gure nahia, eta beraien primarioen kanpainan entzun ditugun mezuen arabera, itxura badu, aukera badagoela, beraiekin esertzeko, beraiekin eztabaidak izateko, noski ezberdintasunak aurkituko ditugu, baina gauza asko dauzkagu amankomunean eta elkarrekin egin dezakegu lan gauza hoien inguruan, eta lehenengo gauza hauxe da, Rajoy eta Alderdi Popularra gobernutik behingoz botatzea. Alare, une hauetan, Mariano Rajoy badirudi estatuko aurrekontuak aurrera aterako dituela, datu ekonomiko hobeak ditugu. Hainbatek dio, Espainiar Estatuaren egonkortasuna apurtu egin nahi duzuela. Zer esango zenieke? Alderdi Popularrak egin duena austeritatea egonkortzea da. Lan prekarioa egonkortu egin du, ustelkeria egonkortu egin du. Orain badaukagu aukera beste egonkortasun ezberdin bat lortzeko, benetan hiritarrentzat onuragarria izango den beste egonkortasun bat lortzeko. Azken finean askotan entzun ditugu beste alderdiak, Alderdi Popularra
kritikatzen, eta orain, bueno, ba, ikusi dugu adibidez EAJ-aren jarrera, berarekin negoziatu egin dute, ez dute arazorik izan, eta nire ustez argi dago, hau ez dela bakarrik aurrekontuen hemengo eta horko aurrekontuen inguruko negoziaketa eta adostasuna, baizik eta legealdi osorako adostasuna dela. Esan didazu PSOE berriarekin, Pedro Sánchezen PSOE honekin, badagoela aukerarik nolabaiteko aro berri bat egiteko Podemos eta PSOEren artean, baina Podemosek agian nahiago zuen Susana Díazek irabazi izana, ala positiboagoa iruditzen zaio Sánchezen garaipena? Kampainan zehar bota dituen mezuak entzun da, nire ustez, berri ona da. Sánchezen garaipena, aukera dagoelako benetan beraiekin zerbait ezberdina eraikitzeko eta adosteko. Ikusiko dugu zer gertatzen den, ze askotan entzun ditugu mezu asko bai hauteskunde kanpainetan, bai primario kanpainetan, eta gero ba, garaipen ateratzen diren pertsonak ba, kontrakoa egiten dute. Baina gure borondatea eta gure nahia beraiekin adostea da. Argi daukagulako, eskatzen ditugun gauza asko, ez dituztela bakarrik guri botoa ematen diguten pertsonek eskatzen, baizik eta baita alderdi sozialistari edo beste alderdi batzuei ematen dieten pertsonek. Hor dagoela, benetazko gehiengoa eta gehiengo sozial hori gehiengo parlamentarioa bihurtu nahi dugu ere. Baina egia da ere hauteskunde helburuei begiratuta Pedro Sánchezen PSOE berri hori aurrerakoiagoa dela, ez da zioen PSOE hori dela eta hortaz boto esparru bera edo antzekoa ordezkatzeko leian egongo zarete biak. Baina orain ez gaude hauteskunde kanpaina batean, orain daukagun egin beharra, beste egin behar ezberdin bat da, eta egin behar hori egiteko, erronka hori aurrera eramateko, alderdi sozialista eta alderdi sozialistaren alde dauden hiritarrak beharko ditugu ere gehiengo hori osatzeko. Beraz, nire ustez, arazoa orain ez dago botu kopuruen inguruan, baizik eta benetan zerbait adosteko gaigean edo ez da gakoa oraingo erronka. Asteburu honetan ez ditu PSOEk bakarrik barne hauteskundeak egin, Nafarroako ahaldugun ere barne hauteskundeak izan dituzte idazkari nagusia hautatzeko. Eduardo Santos gailendu zaio aurreko idazkariari, Laura Perezi, baina oso aldestuagatik 28 botoko aldeagatik. Bai Santos eta bai zu diputatuak zarete Madrilen, zer esan dezakezu berari buruz? Bueno, nik berarekin lan asko egin dut kongresuan eta oso pertsona langilea eta arduratsua da, zoriondu egin nahi dut ere, eta diferentzia txiki horrek argi uzten duena Podemosen biziden aniztasuna da, eta orain bai Laurak bera asko ezagutzen dut ere, askotan egin dugulako lan elkarrekin, gai aman komun asko dauzkagu Nafarroan eta hemen, orain duten erronka elkarrekin lan egitea da, eta proiektu aman komun bat dutelako Nafarroan, eta gu hor egongo gara beraiekin, berai laguntzeko prest eta beraiekin lan egiteko ere. Santos Iglesiasen hildokoa omen da, Laura Perez antikapitalista, Santosek bueno, kritikatu izan dio Laura Perezi hiperburuzagitza, antolakuntza falta, ez da askotan erreza izaten hauteskunde giroko borroka hoien ostean adostasunetara heltzea gero, ez da? Noski, zaila da, eta estatu mailan ere askotan ikusi dugu, baina nire ustez eztabaidak ukitzea eta kritikak egitea osasungarria da alderdiarentzat. Nik kritikarik gabeko alderdirik ez dut nahi. Benetan eztabaida izateko gai izan behar gara, eta gero eztabaida horren ondoren gehiengoak erabaki duena errespetatzeko gai izan behar gara, eta denok gehiengoak erabaki duen proiektuaren alde lan egiteko. Aipatu duzu, gai komunen inguruan lan egin izan duzula Laura Perezekin esaterako. Kontatu izan diguzue, hementxe, saio honetan, bilerak izan dituzuela Nafarroako eta Euskadiko Podemosek, baina bilera horietatik haratago elkarlan sakonagorik baduzue?
Bai, euskal gaien inguruan askotan egin dugu lan elkarrekin, hizkuntza bat daukagu aman komunean, kultura bat daukagu aman komunean eta kaso askotan identitate bat daukagu aman komunean eta gai horien inguruan beti egin dugu lan elkarrekin, kanpainan zehar ere beraiek etorri ziren hemengo kanpainan zehar eta hauteskunde orokorretan ere elkarrekin egin ditugu ekitaldiak proposamen aman komunak dauzkagulako eta kongresuan adibidez Eduardo Santosekin ba presoen inguruan ekimenak egin ditugu elkarrekin beraiekin lan egin behar dugu eta egiteko prest daude noski. Presoak aipatu dituzu esaterako gaur Elkarrekin Podemosek azaldu du memoria eta bizikidetza lantalde horretan zer nolako jarrera izango duzuen eta esate baterako etako presoi eskatu nahi diezue eragindako min hori gaizki egon dela eta bidegabea izan dela aitortzea, baina alderdi askok egiten duzu eskari hori eta legalki behintzat ez dauka inongo oinarririk, izan ere pertsona horiek jadanik ordaintzen ari dira euren kartzela zigorrekin eragindako min hori. Oso eskari moralista da, ez? Gure ustez, gizarte bezala, euskal gizarteak erronka handi bat dauka, erronka hori bizikidetzarena da. Benetan bakean bizikidetza eraikitzarena. Eta horretarako denok egin behar dugu lan. Eta kasunetan gure ustez honen bitartez lortzen duguna da presoak, sujeto pasiboak izan ordez aktiboak bihurtzea. Beraiek ere lan egiteko aukera izatea benetan bizikidetza hori eraikitzeko. Horregatik proposatzen dugu. Baina baita noski beraien dako bidegabekeriak ere konpondu egin behar ditugu, hauekin bukatu egin behar dugu. Argi utzi dugu askotan presoak gerturatzaren alde gaudela eta bueno, beste ponentzia horretan hitz egin beharko dugun beste zutabe garrantzitsu bat biktimena izango da, biktima guztiak aitortu egin behar direla argi daukagu eta beraien eskubide guztiak babestu eta defendatu egin behar ditugula. Esan duzu ere ze bereziki aintzat hartu nahi dituzue orain arte errekonozimendurik izan ez duten biktimak. Bai, horretarako gainera Pili Zabala daukagu gure taldean. Eta gure ustez gainera Podemosen gertatu den oso gauza bitxia eta berria eta polita dena, bertan pertsona ezberdin asko politika egiten ari direla, eztabaidak eukitzen ari direla. Gainera, bueno, leku ezberdinetatik etorri diren pertsonak, gatazkaren bizipen ezberdinak izan dituzten pertsonak ditugu Podemosen barnean, eta hori ez da inoiz gertatu alderdi politiko batean, historikoak, zaharragoak diren alderdietan hori ez da eman. Eta horrek ematen digu aukera elkarbizitzarako agente izateko. Horregatik, bueno, ba, ilusio handiz hartu dugu eukiko dugun eztabaida hau, pena handiz baita Alderdi Popularrak ez duelako borondaterik izan bertan parte hartzeko, baino gizarteak askotan eskatu duen aurrera pauso bat da eta seriotasun handiz hartu behar dugu gure ustez. Azken astetan Elkarrekin Podemosek burututako ekimenen artean dago ere, kupoaren inguruan transparentzia handiagoa, gardentasun handiagoa nahi duzuela eta ekimenak erregistratzen ari zarete erakunde ezberdinetan, batzar nagusietan, Jaurlaritzan, baita Madrilgo diputatuen kongresuan ere, diozuenez, ez duzue nahi kupoa nolabaiteko trukerako txampon izatea EAJ eta PP-ren artean. Bai, hemen gertatu dana da bi eztabaida ezberdin nahastu egin direla. EAJ-ak bi eztabaida horiek nahastu egin ditula. Alde batetik aurrekontuen inguruko negoziaketa hori alderdien artean egiten da, Alderdi Popularrak eta EAJ beraien artean adostu egin dute, eta bestalde beste eztabaida ezberdina kupoarena dena. Eztabaida hori berez gobernuen artean hemen behar da. Eta ez da hori gertatu. Egin dutena da guztion eskubidea den kontzertua eta kupoa negoziak eta horren barnean sartu eta trukerako txampon bezala erabili dute. Gainera horrek ezak zentzurik, ze orain momentu honetan badago
kongresuan gehiengo bat kontzertuaren alde dagona eta negoziaketa hori beste separatuki eramaten badezu, badaukazu aukera hori ere aurrera eramateko. Horregatik, gainera, gardentasuna eskatu dugu kupoaren kalkuluan. Bilera horiek, eztabaida horiek, negoziaketa horiek, bueno, ez direlako bat ere gardenak izan, ez dakigu zer hitz egin den, nondik atera diren zenbaki horiek, eta horietan gardentasuna nahi dugu. Aurreko legea aztertzen baduzu, 15 artikulu ditu, oso zifra handiak dazka, baino ez dakizu nondik atera diren zifra horiek, ez dakizu zeintzuk diren kriterioak, eta orain badaukagu aukera, benetan gardentasuna eskatzeko, eta benetan jendeak jakiteko nola burutu den kalkulu hori. Ze gainera, leku askotatik, estatu mailan askotan kritikatu egin da kontzertua eta kupoaren kalkulua, eta hori ere informazio faltaren ondorio izan daiteke. Horri buruz ere galdetu nahi dizut, Alba Anderea, izan ere zu diputatua zara Madrilgo Kongresoan, eta zure alderdikidek ze iritzi dute kupoari buruz? Sistema ulertzen dute, errespetatzen dute, privilegio bate iruditzen zaie, zer diote? Askotan esan dute, bai hemen, bai Madrilen, kontzertuaren alde gaudela, ez dela privilegio bat, solidarioa dela, eta gainera, erabilgarria dela gizartearen zat eta politika sozialak egiteko, gure eskubidea dela eta horrela defendatu egin behar degula, eta nik uste hortan ez dago dudari kontzertuaren alde egon geha beti, eta kontzertuaren alde egoten jarraituko gu, ez bakarrik hemen, baizik eta estatu mailan ere. Ulertzen dute hortaz Alderdi Morearen barruan? Kontzertuaren sistema, bai ulertu, baita defendatu ere. Errespetatu. Elkarrekin Podemosen barruan militanten erregistro bat osatzen hasi nahi duzue, eta Eneko Itzesnaola Berriako kazetariak horren inguruan galdera prestatu du zuretzat, entzun dezagun. Kaixo, nago ando. Aurreko astean EAEko aldun, bueno, prentzaurre bat zabaldu zen duten esanez, izena eman dauden hoien, ba, errolda bat, osatu nahi duzuela, esaten zenuten militanten errolda bat osatu nahi duzuela, eta bestetik horrekin udalerrietan gehiago edo hobeto egituratu nahi duzuela. Nire galdera dira batetik militantetzat hartzen dituzuen, izenan man dauden horiek, eta bestetik ja 3 urte sortu direlako EAEko aldugu martxan dela, ez ote dituzuen 3 urte galdu udalerrietan hobeto egituratzeko. Eta azkenik, orain dela 2 urte, udal hauteskundetan ezineten aldugu ezela aurkeztu, urte bete zenera maten, eta herrietako, tokiko, plataforma bezala aurkeztu zineten. 2 urte barru izango dira berriro udal hauteskundeak, orduan aldugu ezela aurkeztuko zarete, edo Elkarrekin Podemos bezala, edo tokiko plataformak sustatuko dituzue. Galdera mordoa. Alde batetik, militante erroldari dagokionez, Podemos sortu zanean, erabaki garrantzitsu bat hartu genuen, oinarrizko erabaki bat, aukera luzatu egin genuen, bakoitzak nahi zuen bezala parte hartzeko. Ze normalean, alderdi batean parte hartzen duzunean, militantea zeanean, bilera askotara joan behar zea, lan asko inbertitu, denbora asko inbertitu behar duzu horretan, eta jende asko kanpoan geratzen da. Parte hartzeko borondatea badauka, baina ez dauka denborarik. Hori bereziki gertatzen da adibidez emakumeen kasuan, seme alabak balin badauzkazu, edo lan egin behar badezu, ez daukazu denborarik parte hartzeko, benetan bilera horietan eta parte hartzeko. Orduan horregatik ireki genuen Podemos, beste parte hartze modu ezberdinak sortzeko. Horregatik izen eman da bakarrik botua eman dezakezu eta hartzen ditugun erabakietan parte har dezakezu, baina beste pertsona batzu daude denbora eta borondatea dutenak lan gehiago egiteko eta bertan gehiago egoteko. Horregatik militante erroldaren bitartez badakigu zeintzuk diren bileretara joaten direnak eta lan konkretuak egiten dituztenak. Hala ere, militante hauek ez dute privilegiorik izango erabakiak hartzerako orduan, denek hartuko dituzte erabakiak, baino badakigu zeintzuk diren konkretuki udalerri bakoitzan lanean ari direnak. Eta bestalde, udalerriei dagokionez, nire ustez, orain daukagun erronkarik handienetariko bat da.
benetan lan txiki hori egitea, ez leku txikienetan lan egitea, gertuko lan hori egitea. Ez dut uste bi urte galdu dugunik, jende asko daukagu udalerri askotan lan egiten etengabe. Lan egiten, baino orain Biztalegre biren ondoren erramienta, tresna berriak dauzkagu lan hori aurrera eramateko eta erramienta horiek aprobetxatu egin nahi ditugu. Eta markari dagokionez, hori udalerri bakoitzak erabakiko du noski. Kasu batzuetan ez gaude udaletxetan eta beraz hautagai berria sortu egin beharko dugu. Beste kasu batzuetan lanean gaude udalerrietan eta gainera beste kide batzuekin, ekorekin, adibidez, ezkeran hitzarekin eta ondo goaz, ondo funtzionatzen du eta nire ustez hortan jarraitu beharko dugu, baina azken finean erabakia bertan lan egiten ari diren pertsonek hartuko dute. Militanten erregistro horren gaiari berriz ere helduta, oker ulertu ez badut, bi maila horiek mantenduko dituzu, ez? Nolabait izen ematen dutenak besterik gabe hainbat erabakitan parte hartzeko eta militanten figura ere bai. Baina militanten figura azken finean informazio hutsa da. Jakin nahi dugu nor dagoen udalerri bakoitzan eta zer lanetan ari den, baino gero erabakiak hartzerako orduan denek hartuko dute parte. Eta baten batek esan dezake, Podemos hasi dela alderdi tradizionalen estruktura horiek sortzen baita ere? Ez, lanerako estrukturak dira, bestela ezinezkoa dalako leku txikietan lan egin, jendea ezagutu behar da, bildu egin behar da, eta horretarako tresnak behar dituzu. Baino argi daukaguna da, irekiak gehala eta erabaki garrantzitsuak hartu behar ditugunean, denek dutela parte hartzeko eskubidea. Eta hitza. Nola ikusten du Euskadiko Podemosek Kataluniako prozesu hori? Azken egunetan izan dira nolabaiteko gertakariak, atzo Carles Puigdemont Madrilen izan zen bere proiektuari buruzko azalpenak ematen, zer iritzi daukazu oro har? Askotan esan dugu, guk argi daukagula arazo politiko bat dagoenean eta lurralde arazoa estatu espainolan arazo politikoa da, demokratikoki konpondu beharko dugula, jendeak erabaki nahi duela bere etorkizunari buruz eta nola antolatuko den inguruan erabakia hartu nahi duela eta ezin deguna egin da Alderdi Popularra egiten ari dena. Arazoa hor dago, baina ez diot begiratuko eta biratzen badiot okerrerako da eta ez dut inoiz konponduko. Askotan ere gauzak lortzen dituztelako estatu mailan horrelako jarrera batekin. Guri ustez alde batetik pedagogia egin behar da, estatu mailan pedagogia egin behar duzu eta erabakitze eskubideari buruz hitz egin behar duzu. Bai, Katalunian noski, hemen ere, baino Madrilen edo Andaluzian erabakitze eskubideari buruz hitz egiteko ausardia eduki behar duzu ere, esplikatu egin behar duzu hori eta gainera nire ustez hori nabaritu egin da azkenengo urte hauetan guk lan hori egin dugu eta jende gehiago dago estatu mailan erabakitze eskubidearen alde orain. Baina noski arazo honek konponbide demokratikoa eta politikoa eman behar diogu. Zuek Euskadirako aberri irekia proposatzen duzu, sakondu dezakezu pixka bat ideia horretan? Alde batetik eta askotan esan dugu eta autogobernuari buruz hitz egiten dugunean askotan esaten dugu, guri ustez aberria bere herritarrak babesten duena da. Eta horregatik ezin dugu aberriari buruz hitz egin, eskubide sozialei buruz hitz egin gabe. Horrek bermatzen duelako benetan aberria eraikitzea. Eta bestalde, eta hori hemen oso nabaria da, identitate ezberdinak dituzten pertsonak bizi dira hemen, baina denek daukate euskaldun sentitzeko eskubidea gure ustez. Ez dago euskalduna izateko errezetarik. Eta hortan lan egin behar dugu, aberria eraiki behar balin badugu, aberri hori inklusiboa izan behar du eta denon artean eraiki beharko dugu. Eta marko gisa, Gernikako estatutua egokia da?
Bueno, justo orain autogobernu ponentzian eztabaida hori egiten ari gara eta nire ustez aukera ona da benetan aurrera pauso gehiago emateko. Alde batetik ez delako bete eta hori konpondu egin beharko dugu, gure estatutua bete egin behar da eta bestalde orain bereziki eskubide sozialei dagokionez nire ustez ingrediente hori autogobernuari buruz hitz egiten dugunean sartu egin beharko dugu. Hortaz, esan dezakegu Elkarrekin Podemosentzat Gernikako estatutua garatzea nahikoa izango litzatekeela? Ez, gure ustez oinarria da, baina aurrera pauso gehiago emateko aukera daukago orain eta aurrera pauso horiek eman beharko ditugu. Autogobernua gainera oso tresna erabilgarria eta ona dalako gure herritarrak eta beraien eskubideak babesteko eta garatzeko. Ba, Alba Anderea, nire galderak amaitu dira, baina mailan zai ditugu Eguzki Urteaga, Eider Alkorta eta Asier Blas. Berehala izango duzue nagua Albari galdera egiteko aukera.